Gaueko 10:58 bana berdindu du Realak Elxen aurka Alakanteko Martínez Valero futbol zelaian eta honen bestez Sergio Franciscoren taldeak ezin izan du lau garaipen jarraian lortzeko balentria hori eskuratu gaurko honetan. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Elxek 3-1 galdu zuela Bartzelonaren aurka Montjuiken, eta Realak berriz 3-2 irabazi zion anoetan Atletikin norgehiagoka epiko hartan. Horiek horrela, Eder Sarabiak eta Sergio Francisco konako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Eder Sarabiak 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Dituro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Álvaro Núñezek jokatu du eskuinaldetik, Adria Pedrosak ezkerraldetik, Txust eta Afengruber izan dira atzealdearen erdialdean, Aleix Febase jokatu du Euskarri moduan Aguado eta Rodrigo Mendoza barnekaldetik laguntzaile zituela, eta goian eskuinaldetik Josan izan da kapitaina, ezkerraldetik Rafa Mir eta goian Álvaro Rodríguez. Realak ere 4-3-3ko ohiko sistema ezarri du, Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Aranburuk jokatu du eskuinaldetik, Sergio Gómezek ezkerraldetik, Igor Zubeldia eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Gorrotxategi jokatu du Euskarri moduan, Soler eta Brais barnekaldetik laguntzaile zituela, eskuinaldetik Hugo aritu da, aspaldiko partez titular jokatu du Japoniako jokalariak, ezkerretik Gonzalo Guedes eta goian kapitaina Mikel Oyarzabal izan da. Egia esan Reala dinamika oso honean iritsi da, baina Elxek eta gaurkoan ere galdu ez duenez, ez du norgehiagokari galdu oraindik ere bere etxean, talde sendoa osatzen du, eta azken norgehiagoka hauetan emaitzak hain positiboak izan ez badira ere, espero gabeko demoraldi bikaina egiten ari da Eder Sarabiaren taldea, eta horregatik Reala jakituntzen gaurko norgehiagoka hau etzela bat ere erraza izango. Partida hasieratik ikusi da berdintasuna zela nagusi, ez zegoen aginte makila zeraman talderik, Reala saiatu da, batez ere partida hasiera horretan baloia atzetik atera eta nolabaitean Elxeko jokalariak erakarri eta hegaletatik zuloak bilatzen, badakigu Elx beti hasieratik norgehiagokaren bila joaten den talde horietako badela, oso erasokorra ikusi dugu, naiz eta Aguado eta Mendoza 4-3-3ko sistema horretan barnekaldetik izan, zenolako altuera hartzen zuten erasoan, Aleix Febasek ere sekulako altuera, Febasek demoraldi bikaina egiten ari da, baina gaurkoan ere norgehiagoka bikaina jokatu du. Zelaiko gune guztietan ikusi dugu, baloia hartzen zuenean bere oinetatik pasatzen zen Elxen jokaldiaren eraikuntza, eta benetan partida bikaina osatu du gaurkoan ere Aleix Febasek, eta egia esan Realeko zelaierdiak ez du lortu inongo momentutan Real Madrileko arrobitik ateratako jokalaria geratzea. 26. minutuan iritsi da lehen aukera garbia, Rodrigo Mendozak izan du zutoinera bidali du, egia esan Reala gaurkoan atzealdean oso ahul ibili dela esango nuke, zenbait jokalditan, Elxek sekulako erritmoa sartu dio norgehiagokari, batez ere Josanen eta Álvaro Núñezen hegal horretatik egin nahi izan du min Eder Sarabiaren taldeak, eta hortikan Sergio Gómezek lehen zati horretan asko sufritu du, eta ondorioz hainbat aukera sortu dituzte, garbiak asko ez, baina Rodrigo Mendozaren hau bai izan ere atzean utzi diote baloia, eta area ertzetik zutoinera bidali du Elxeko arrobiko jokalariak. Lehen abisua izan da hau, aurretik ala ere Realak izan ditu pare bat aukera, Matias Dituro bikain aritu da, haze baloiak atera dituen, esate baterako Take Kuboren bolea hori bikain atera du, gero Aranbururen beste erremate bat ere, hori ja bigarren zatian izan da, baina oroar partida bikaina osatu du Matias Diturok, eta beste behin ere Eder Sarabiari zorioneko arazoa eman dio, izan ere normalean Matias Dituro ez da titular izaten Elxen, gaurkoan titular moduan ipini du, eta ikusi dugu gainera ze nolako norgehiagoka osatu duen, beraz urrengo norgehiagoketarako
arazoak izango ditu, baina arazo positiboak noski Eder Sarabiak, Iñaki Peña eta Matias Dituroren artean hautatzen. Lehen zatian ezer gutxi gehiago, Reala ikusi da behar bada erasoan kalitate gehiagoko taldea dela, Take Kubok oraindik ere ikusi da ez daukala euneko txispa hori, Gonzalo Guedesek gaurkoan esate baterako beste galean jokatu du, nik uste orain artean Realean jokatu duen postu horretan, gaurkoan Take Kubo zegoen postu horretan, eta oso finkatuta dagoen gune horretan, beste aldetikan gaur Barrenetxearekin alderaketa nabarmen xamarra ikusi da, Barrenetxea egal horretatik trebeagoa dela, Guedesi apur bat gehiago kosta zaiola, eta derbian norgehiagoka bikaina osatu zuen bezala gaurkoan behar bada ez da hain finaritu, eta gero bigarren zatian aldatu egin du. Horrela iritsi dira, atseden aldira, Usnako emaitzarekin, Realak ez ditu sentsazio txarrak utzi, Elks bikain aritu da, nortasun handiarekin liga osoan ari den bezala, eta Realak ongi eman du aurpegia, aukera garbiren bat ere sortu du, oroar presioan behar bada geixiago kosta zaio, atzealdean ere nahiko bigun ikusi dugu, baina bestela erasoan ikusten zen, edo zein unetan gola sartu zezakeela, Brais eta Solerrek ere partida bikaina osatu dute, beste behin ere Jon Gorrotxategi bikain aritu da, zeinen garrantzitsua den Martin Zubimendi bezalako jokalari bai joaten zaizunean Jon Gorrotxategi bezalako jokalari bat etortzea. Ez soilik atzetik baloia ateratzean emango dizun sendotasun eta presentzia horrekin baizik, eta gero erasora iristean ere, azkenean Reala orokorrean 6 jokalarirekin iristen da erasora, Soler eta Brais ere gaurkoan ikusi ditugu, nola hor aurrean askotan kokatu diren, eta Jon Gorrotxategi ere horri izaten da, eta gero gainera atzeraka joateko gaitasun handia dauka. Fisikoki jokalari bikaina da, oraindik ere behar bada lehen mailan zerbait geratzen zaio fisikoki hartzeko, baina bestela partida borobila egin du Gorrotxategik, baloi batzuk egia da galdu dituela, baina orokorrean bikain oso fin aritu da, eta egia esan noiz baita atxeden hartu beharko du, nik uste hor Sergiok minutuak eta apur bat dosifikatu beharko dituela batez ere Realak kopan eta aurrera egiten badu, baina nik uste estreinurako denboraldi paregabea dela urtengoa Jon Gorrotxategirentzat, Europari gabe, 3 egunero norgehiagokarik eduki gabe, gakoa hor dago inolako zalantzari gabe, eta bikain erantzuten ari da Eibarko Euskarria. Bigarren zatian, esango nuke Realak apur bat behera egin duela, ez du erasoan lehen zatian izan duen presentzia eduki, presioan ere Elks oso erraz atera da, atzetikan oso garbiegi ateratzen zuten baloia, eta hor nik uste zenbaitetan ere Aleix Febas libreegi utzi dutela zelai erdiko jokalariek, ez dakit Sergiok atzeko eta erdiko lerro horiek apur bat atzerago eramateko joera eduki nahi zuen, baina ez zaio ongi irten, eta 57. minutuan egia esan defentsan oso intentsitate bajua izan du Realak, ez dio inork Rafa Mirri oinik sartu, honek ondorioz Álvaro Núñezekin jokatu du, Núñezek ipini Aranburu ez da iritsi buruz, eta ondorioz Álvaro Rodríguezek bat eta hutsekoa ezarri du. Kolpe gogorra izan da Realarentzat, batez ere lehen zatiaren amaieran bazirudielako Donostiako taldeak gola egin zezakeela, goletik hurbil zebilela, baina ez da horrela izan, eta bigarren zatian gainera kolpe hau etorri zaio, Aranbururen akats nabarmen xamarra izan da horregia da, ez dela jokalari altua eta, baina nik uste baloi hori atera beharra zeukala kontuan izanik, bigarren zutoinean Álvaro Rodríguez zain zegoela, eta orain arte Elksekin ez zuen, golik sartu Real Madridetik utzita dagoen jokalariak, baina gaurkoan egin du. Lehenengo gola eta kolpe gogorra izan da. Horren ondorioz, Sergio Franciscok erreakzionatzeko unea zela ikusi du, eta 74. minutuan aldaketa bikoitza egin du, Guedes eta Kubo kendu, eta Zaharian eta Sadik atera ditu. Kasu honetan, Gonzalo Guedesek esan dugu, ez duela norgehiagoka ona egin, orain artean ikusi dugunaren aldean askoz maila baxuagoan aritu da, presentzia gutxiagorekin, erasoan ez du hainbeste proposatu, hala ere haserre joan da, ikusi dugu nola Ur Botila
bota eta jokalari guztiak eta baita estafeko guztiak ere aulkian zipristindu egin dituen, ez zait keinu egokia iruditu, baina badakigu beroaldian eta jokalariek alakoak edukitzen dituztela tarteka, nik uste hori anekdota huts batean geratuko dela eta ez dela gehiagora joango. Eta bestetik Take Kubo gaurkoan aspaldiko partez titular moduan jokatu du, saiatu da, bere ohiko jokaldiak eginez, lehengoan Atletiken aurka ere ikusi genuen, pixkanaka itzultzen ari dela, eta Realarentzat funtsezko jokalaria da, bera da nire iritziz behintzat plantillan kalitate gehien duen jokalaria, desberdintasunak gehien markatu ditzakeena, aurkarien atzealdeak hautsi ditzakeena, eta gaurkoan horretan saiatu da, baina egia da, naiz eta aukera garbi bat izan duen, oroar arrakasta handiri gabe, eta ez duela beharroa da Realak partidak eskatzen zuen aina area zapaldu. Euren ordez, Zakarian eta Sadik atera dira. Zakarian joan den astean Atletiken aurka susto bat izan zuen, baina azkenerako hortxe geratu zen, aldatu eta astean zehar taldearekin entrenatu eta errusiarra berriro ere Sergio Franciscoren agindupean egoteko moduan izan da gaurkoan Alicanten, eta egia esan bigarren zatian Barnekaldetik jokatu du batez ere Mikel Oyarzabal bota du hegalera, eta Umar Sadik puntan izan denean Sergio ere apur bat gehiago aurreratu du, hor apur bat Mikel Oyarzabale postua atzeratu egin nahi izan du, gaurkoan Eibartarra ez da fin ibili, ez ditu aukera garbiak izan, eta ondorioz punta bat ezinbestekoa zela ikusi du, Jon Karrikaburu min hartuta dago, eta bestea Umar Sadik da, badakigu zen olako zalaparta izan den Nigeriako jokalariarekin azken bolada honetan, baina Realeko jokalaria da, eta Sergio Franciscok ateratzeko moduan dituen guztiekin kontatu beharra dauka, eta Umar Sadiken kasua horixe da. Gainera irten denean, ez da gaizki aritu. Gaurkoan areaz kanpo eta beste bizitasun batekin ikusi dugu, ez dugu hain ballar ikusi, baloia hartzerakoan ere ongi giratu du, hegalera, saiatu da bere burua eskaintzen baloia jasotzeko, gustatu zait Umar Sadikek gaurkoan egin duen norgehiagoka. Zakarianena ez hainbeste, lehengoan hegalean ipini zuen gaur Barnekaldetik, nik uste oraindik ere bere leku hori bilatzen ari dela, eta apur bat oraindik ere zelaian kokatzen arxen Zaharia. Realak erreakzionatu beharra zeuka, baina Elsek minutu bikainak izan ditu. Reala horriaia atzean sartu du, asko sufritzen ikusi dugu Sergioren taldea gehiegi aukeran, eta aldatu beharra zeuzkan gauzak, 74. minutuan Josan eta Álvaro kendu eta Héctor Fort eta Germán Valera atera ditu, hemen Rafa Mir puntan ezarri du Sarabiak, eta Héctor Fort berriz Josanen postu horretan, eta Germán Valera beste hegalean, kasu honetan Rafa Mir zegoen hegal horretan. Rafa Mirrek ere ez du partida txarra egin hegal horretatik, askotan zeinen garrantzitsua den, eta apur bat ikusi genuen Negreiraren aurka Sadikekin ere, askotan jokalari altuak eta hankaluzeak dituztenak eta aurrelari moduan, aurrelari puru moduan kokatzen ditugu, baina horiek ere badute kalitatea futbolean, eta hegaletik jokatzeko eta jokoa eraikitzeko eta izkin egiteko gaitasuna ere badaukate, eta askotan gainera gorputz sendokoak izaten dira, eta horrek ere taldeari bizkarrez jokatzeko eta baloia apur bat gehiago eusteko ere ematen die, eta kasu honetan Rafa Mirrek hori bikain egin du esango nuke, eta Héctor Fort eta Germán Valera irten direnean, egia da jada Elche apur bat atzeraxeago sartuta zegoela, Reala pixkanaka aginte makila edukitzen ari zen, eta Realak ere 75. minutuan aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Brais eta Soler kendu ditu, biek ala biek Barnekaldetik ez dute partida fina egin, batez ere presioan eta nik uste erraztasun handiegiak eman dituztela, eta apur bat euren gunetik kanpo ibili direla. Solerrek lehen zatian presioa altu egin du, saiatu da, baina ez du bere lekua bilatzea lortu, eta Braisek beste horren beste. Haien eta Pablo Marin irten dira,
haienek Sergioren lekua hartu du ezkerregalean eta Sergio Barnekaldetik sartu da Pablo Marinekin batera, Gorrotxategi laguntzaile zutela, eta apur bat Pablo Marinekin lortu du ez Realak hegal batetik bestera mugitzea, eta pixkanaka Elche atzean sartzea ere, puntua ateratzea ezinbestekoa zen gaurkoan Realarentzat, baina horretarako lehenik eta behin Elche atzean sartu behar zuen, eta sartu duela esango nuke. 81. minutuan Sergio Gómez kendu eta Susic atera edu, jada erabat erasora jo beharra zeukan, aspaldian jokatu gabe zen Susic, baina gaur borrokalariago ikusi dut. 15 minutu izan ditu, eta gaur borrokalariago ikusi dut Susic egia da, partidan ez dela asko agertu, ez duela aukera garbirik izan, bera ezaugarri dagokienez, baina gorputza gehiago sartzen, bere fisikoa gehiago aprobetxatzen, minutu onak, interesgarria, Susitzenak. Txust eta Aguado ere kendu ditu, Petrot eta Txetauia ateratzeko, Jon Txetauia, Txustek partida bikaina egin du, baloi asko errematatu ditu, gero Elsek atzetik ateratzerakoan ere bera izan da, aginte makila izan duena, Aguado apur bat desagertuago ikusi du ez Elsen jokoa Febasek askotan hegaletara eramaten zuelako, eta behar bada Rodrigo Mendozak bera baino aurreratuago jokatu duenez presentzia gehiago izan du, hala ere Elxi etzaizkio ongi atera aldaketa hauek izan ere 88. minutuan Umar Sadikek baloia hartu, izkin egin, bazirudien jaurtitzera zioala, izkin egin Mikel Oyarzabalen pase horren ostean, eta Afengruberrek penaltia egin dio, penalti argia, kontaktua baitago, eta Mikel Oyarzabalek banakoa ezarri du, honen beste ez Reala kortxe salbatu du puntua, Rodrigo Mendoza kendu eta Redondo atera da, Mendozak ere partida ona egin du, aukera garbia izan du, baina ez du baliatzerik izan, eta Redondo, horixe azken minutu horiek, eta gero, 80. minutuan, Jon Mikel Aramburu aldatu behar izan du, hor ez dakit Alvarorekin uste dut izan dela, ez Alvarorekin, ez Alvaro jada aldatu duelako. Ez dakit norekin izan duen horre talka buruarekin, ahari deman ibili dira, eta ondorioz Aramburu ere kendu egin du Elustondo ateratzeko. Aramburuk ez du partida ona jokatu, ez zait iruditu gaur batez ere erasoan eta finaritu denik, atzealdean ere askotan jandio postua Rafa Mirrek, ez da partida erosoa izan Venezuelakoarentzat, eta Andres Silva atera du, 80. minutuan, Rafa Mirren ordez, Rafa Mirrek esan dugu partida ona osatu duela, arriskua sortuz, eta Andres Silvak horixe. Azkenerako, puntu bat, bana Elxen aurka, partida garrantzitsua zen gaurkoa, ez du 3 puntuak biltzerik izan Realak, ondorioz une honetan sailkapenean, Elx 9. postuan 15 punturekin, Reala 14. postuan 13 punturekin. Gogoratu, Elxek bat, Realak bat, Martínez Valeron.